Minet, zuri showa eta eskandalua eta asko gustatzen zaizu, Hombre, eta jendia ibaita, Eta jendia eta hombre. Ai, ama. Baina, bueno, beroa sartua, oain sukaldean, videoklip bat agero. Bai, gorri puntxu bat edatia zaita, ai, ama. Bueno, eta, nolatan hasi zina nolako ikutua ematen zure abestiki? Bida, pixkat txiripaz izan zan, hasi nintzen, bai. Ze pandemia eta gero justo jo nintzen Barcelona, eta bertan zeon artista bat, Arka deitzeana. Arka? Bai. Vale. Pues dala baita produktorea, Rihanna, Beyoncéna, eta hola. Vale. Eta behar zitun neskak bideoklip bat entzako, eta bertan ezagutu nun lehenengo produktorea, eta hola zinintzen, beak inzian grina bateatzeko, eta hola zinintzen, eta arrakasta eukizun, eta esan nun, pues a segi. Osa, zuetzen jun ideiakin ateratzeko, baizik eta... Behantzako lanian hasi zinean, eta... Hoi da. Eta behak bultza zizun, ozen lagundu zizun hau da nahi... Bai, osa, nik nezkan demok eta sortuak. Ordu nik erakutsi nizkion, eta behak eukizun como insistentzia asko ateatzeko, kaleratzeko. Eta Madrida etorri izan, bertan bizi nintzalako momentu hortan, eta hola ingenun, hola eta genun. Arrakasta eukizun, eta ja kanta bakarrakin, hasi nintzen kontzertu kiten, Madriden, eta karo, jendiak gehiago eskatzezun, kanta bakarrakin. Eta kontzertu bat nola ematea kanta bakarrakin? Bata bestean atzetikan berdina, o jarri behar dituzu? Niatean nintzen, showa eman nun, 15 minutuko show bat kanta bakarrakin, eta jendiak gero eskatzezun, pues, beste bat, eta karo, nik enekan beste bat. Una. Eta hola zin nintzen. Eta gaina, lehendakari jau zintzen kanta hori, o? Bai, lehendakari izan, justo. Bai, ama. Ona. Bueno, eta guain, kanta gehiago ate dituzu, zenbat kanta atera dituzu ja, o nola dijoa? Esan dezun diska hori ateratzeko da hola, zenbat kantukin aterako da? Ez da guztiz itxita, baino 10 kanta blaukiko ditu, 10 kanta blaukiko ditu. Diska berria, bai. Danak antzeko tasun asko kiko due, edo... Bai, danak dia Eusko Princes, egia esan. Bai. Dana hola abesti urbanuak eta hola izango dira, edo? Vale. Eta Leicester single berriare bai kaleratuko zu, ezta? Orduan... Bai, gainea da, ni oain arte ez detin euskerazko kantaik. Vale. Eta justo eta berdetena euskeraz da, euskerazko debuta. Ona. Eta ber. Piskat, euskadiko txonismoa representatzen. Ondo, ba. Pentsatzen dute egundoko arrakasta deukiko zula hortan, zatik. Hortan ia esan gara aintzindaria zehala hemen Euskal Herrian, ezta? Bueno, ez da gaizki ematen. Porque azkenian osan ere pertsona hola da. Txonismoakin ez ditu nahi, bertan nahi dituzu patata? Bai, patata bertan bota, martxa emango dio, eta hoi egosita honia, jungo gea bestiakin naztutzen. Vale. Eta hoxe, azkenian naturaltasunakin nahi naiz, ez da pertsonaia, bada pertsonaia, baino ez da guztiz gezurretakoa. Claro, zure nortasun ateatzen eta goxatzen aldi berian, ez da? Claro. Una. Bueno, Minet, inbiar diazuna da, ikusten dut, zukalden da ondo biltzatzen, Madrien bizizia, bakarrikan tokatzen zaizu kosinan asko biltzia, ose? Oain erranin bizi naiz, errani erran naizelako. Vale, bueltatu zea bertara. Baino nere gurasoak sukaldariak dira, sukaldarionak dira, fanak dira gaina, Bai. Arginan tarren fanak aldia, Bai, aitata zuria badia, bai. Vale. Bueno, eta, esan desuna, txonismo, hemen Euskal Herriko txonismo hori aldarrikatzeko edo aurre arteatzeko edo zein da zure helburu euskerazko kantu honekin? Beste representazio bat da azkenian, ez? Egia da euskal musika o euskal panorama betidanik izan dela jurrukin eta eukidu lotura, ez? Jurrukin, zer nahi duzan hori? Herriko tabernekoak, vale. Badia, ez? Punki gehiago, rock gehiago bezala, ez? Eta egia da baita Euskal Herrin, txonik badirela baita. Diskotekak asko ondia oso txoniak, txitxarro, eta olakoak ez, Decibelia, New Was. Orduan hoi baita representatiboa da. Eta nere kantakin hoi erakutsi nahi nun baita. Zuzen bat urte dazkazu? 26. 26, zuk hori orduan txitxarro eta... Txitxarro ez ezagutu, Azkena eta Oguaz eta horiek ezagutu dituzu? Horiek bai, New Was bai, Decibelia baita. Egila esan bai, sasoi horretan pixkator... ez dakit, musika elektronikoak bai roka eta hori eta zapalduzun, baina guain aldatzen dijoa, ez da, azkenian, hau une hori dijoa aldatzen, ez da? Bai, elektronika asko berria badago baita Euskal Panoraman, eta urbano asko baita badago, osake nik uste moldatuko naizela ondo egia esan. Seguru baietz. Baina atzea pausuk ez dezuiten, ez da, danakin aurrea, ez da? Claro, ja behininda aurrea.
Bueno, eta urbanua, zeatik, gu esan dugu musika urbanu egiten dezula, baina musika urbanu barruan estilo asko daude, ezta? Bai, egia da nik ikutu ditu dela, pues, reggaetoia ez, dela basikoena. Bai. O denboua, o olakoak ez. Zer da denboua hori adibidez? Denboua da musika bat etortzeala Republika Dominikanatik. Bai. Eta da oso txonia da egia esan, baino ez izateagatik baizik eta adibidez, esan dezun bezala niz ikuñagakoa naiz, ez? Bai. Ba, orduan ulertzeta adibidez, ba, zu zentrokoa baldin baztea, ez? Hernaniko zentrokoa, pues, igual gustatzen zaizu punka, o igual zure realitatea da. Baina ni ez ditu naizen auzoan, bai. dala ikuñaga, ba, migrante asko zeuden, ez? Osa, periferia da, fabrikak, eta bertan osan ere realitatea zan, pues, behaien kanta, ez? Osa, adibidez, pues, jute zehala, parranda txonismoi, esan duten bezala, o zure lagunekin parkea, o banku batea, osa, ezan hain popstar, o mainstreama, o ba, zeuden, pues, jendia ite zitun grafitiak, urbanon zeon baita, orduan nere realitate izan da baita. Da, hoi baita Euskal Herri da, porque zikuñaga da. Dudi gabe, eta esaten duen bezala, eta Hernani, o erritikano, kanpora, o periferia, oia basarretako temazea, ba aldatutea historia, ez da? Hoixe baira. Ba, igual herrian punka, gero periferian hori, eta basarretan batrekite isa. Hoixe. O, bueno, egia da egon zala Euskadin baita adibidez emendikat. Bai. Ezan oso, bastante txonia zan, esateko, egia esan. Baina, bueno, azkenian panorama hau asko aldatu da, eta gaina gaztetxoen artean, eta azkenian musika hau guain asko entzuten da, ez da? Bai. Nik uste askoz ohikoagoa dala, uste deuna baino. Osa, egia da euskal musika tradizionala ba oso ondo daula baita, ez? Eta entzun behar da baita. Eta sustatu behar da. Baino egia da beste realitate batzuk daudela Euskal Herrin, eta baita sustatu behar dia, ez? Porque realitateak dira, gazteon realitateak. Dudi gabe. Eta gila esan, ni gaztean ditzanean ere guk jarkorra, punka, surfakin, da gure aitak. Ez da entzuten zezaten, eta guain, horrek bueltat eman du, guain kaleko musika bentzuta, eta guk esaten dugu gaztetxuk, ze izaten zuten, baina azkenian evoluzio bat da, eta azkenian gauza berrik etortzen dira, eta... Adibidez nera itak entzutezun, oza, beti da nik nire etxen entzun dut, pues, ACDC eta ez entzutezun. Eta behantzako nire musika, oza, ez da txarra baino, karo, ez du lertzen, ez du kontzeptua ulertzen. Orduan nik esplikatzet beti berdinakin, ez? Oza, azkenian zuk rock and rolla entzutezen unian, pues nera monantzako gitarra elektriko bat zan autotunea bezala. Bai, soinu burrunda bat, eta musika burrunda zan behar jentzako. Hoixe bera, orduan, pues aktualizatu behar da.